gaur apirilak 9 astelena da, asterakoa zerunak utzaizkio errotik. Altsasuko gazteen auzia salatu dute Erdialdeko ehunka lagunek. Apirilaren 16an izanen da gazte altsasuarren aurkako epaiketa. Sarek salatu du espetxe politikak eragin zuzena duela presoen osasunean. Nafarroako osasun zerbitzua doakoa izango da denentzat berriz ere. Emakume bati sexu eraso egin diote Lizarran, ustezko egilea atxilotu dute. Bidasoan izokina harrapatzeko baimena eska daiteke. Ezkurdia eta Zabaleta txapeldun binakako txapelketako finala aisa irabazita. Nafarroan bizi diren 12 artisten lanez osatutako erakusketa Ziudaledan ikusgai maiatzaren 13 bitarte. Navarrorum erakusketak Nafarroa zeharkatuko du urte osoan. Albistekin asteko Altsasuko gazteen auzia salatu dute Erdialdeko ehunka lagunek. Gogoratu hurrengo apirilaren 16an izanen dela gazte altsasuarren aurkako epaiketa. Altsasuko auziaren berri emateko Nafarroako biraren parte izan da Erdialdeko mobilizazioa. Bertan ehunka lagunek hartu dute parte. Asteburu berean bi autokarabanek sakana zeharkatu dute Ziorditik eta Irurtzundik hasita. Eguerdiko 12:30 Arbizun elkartu eta ekimen xume bat egin dute. Bertan, Altsasuko gurasoak ez ezik Sakanako, Goierriko, Arabako Lautadako, Barrundiako eta Asparrenako alkatek ere parte hartu dute. Apirilaren 16an izanen da Altsasuko gazteen kontrako epaiketa eta apirilaren 14ako hurrengo larunbaterako manifestazioa antolatu dute Iruñan. Sarek salatu du espetxe politikak eragin zuzena duela presoen osasunean. Protesta egin dute Nafarroako ospitale egunean, osasunaren nazioarteko egunaren alira. Aske bizirik, hori zioen Nafarroako ospitaleen guneko eraikin batetik eskegi zuten pankarta handiak. Larunbata eguerdian presoen osasun egoera salatzeko elkarretaratzea egin zuen Sarek Iruñan. Presoen eskubiden aldeko plataformak gogora ekarri du egun Frantziako eta Espainiako espetxetan 285 euskal preso daudela eta horietatik 188 lehen gradua ezartzen zaiela. Plataformatik azpimarratu dute isolamenduak, zigorraren luzapenak eta urruntze politikak zuzenan eragiten diotela presoaren osasunari. Egun 22 presok dute gaixotasun larriren bat eta Sareko kideek gogora ekarri dutenez espetxeak gaixotasunari aurre egiteko aukerak murrizten ditu. Espetxeek ez dute behar bezalako osasun zerbitzu emateko aukerarik eskaintzen salatu dute plataformatik. Sareko kideek nabarmendu dute egoera guzti horrek ondorio zuzenak dituela 1980tik 20 preso hil baitira espetxean eta beste 10 espetxetik irten eta gutxira. Azken kasua Xabier Rein iruindarrarena izan da. Sareren arabera presoei osasunerako eskubidea ezin zaie ukatu eta ezin da onartu segurtasunaren aitzakiapean presoen oinarrizko eskubideak zapaltzen dituen politikaririk. Horregatik gizarteari zein eragile sozial, sindikal eta politikoi eskatu diete inplikatzeko eta laguntzeko behin betikoz presoen eskubideak errespeta ditzaten eskatzeko. Eta Nafarroako osasun zerbitzua doakoa izango da berriz ere. Nafarroan paperik gabe bizi diren 5.700 lagunei diru laguntzak emanen dizkiete. Otsaila bukaera arte 2013ko Nafarroako foru lege batek osasun zerbitzuak doan jasotzea ahalbidetzen zuen, naiz eta osasun sisteman inskribaturik ez egon. Alabaina otsailaren bukaeran Espainiako Auzitegi Konstituzionalak foru lege hori atzera bota zuen PPk kereila jarri ostean osasun sistemako murrizketak zirela eta. Legea indargabetu arren Nafarroako gobernuak osasun zerbitzua denentzat doan eskaintzen jarraitzen du, Nafarroan paperik gabe dauden 5.700 pertsonei diru laguntzak emanez. Orain, lauko gobernuak pausu bat gehiago eman du eta ezoiko bilkura batean erabaki du osasun sistematik kanporatutako pertsona guztiei zerbitzuak doan eskaintzea eta erabakia legez babestea. Osasun zerbitzua doan jasotzeko beharrezkoa izango da osasun sisteman inskribatua egotea edo 18.000 euroko errenta baino baxuagoa izantea. Emakume bat
bati sexu erasoa egin diote Lizarran, ustezko erasotzailea atxilotu egin dute. Foruzaingoak 26 urteko gizon bat atxilotu du Lizarran eraso sexual bat ekitea egotzita, biktimak salaketa jarri ostean egin dute atxiloketa. Emakumearen arabera erasotzailea ezagutu egiten zuen eta erasoa auto baten barruan egin zion. Emakumeak salaketa jarri zuen udaltzaingoan, baina Foru Poliziaren laguntza brigadari bidali zioten kasua eta ikerketari ekin zioten. Erasoa gertatu zen ibilgailua aztertu zuten agenteek lagin biologikoen bila. Behin amaituta epaiaren esku utzi zuten kasua. Bertzalde Foru Poliziak jakinarazi du 53 urteko gizon bat atxilotu dutela Iruñan urruntzeko agindu bat urratu izanagatik. Albiste gehiago utzi dizkigu astelen honek, Bidasoan izokina harrapatzeko baimena eska daiteke. Aurten izokina harrapatzeko eguna apirilaren 15ean hasiko da. Azken urteotan amu arraina arrantzatzeko erabili den baimen sistemaren antzekoa ezartzea da izokinaren arrantzan sartu den aldaketa nagusietako bat. Hau da, Bidasoa ibaiko izokin tartean izokina arrantzatu ahal izateko baimenarekin batera eguneko baimen pertsonala eskatu beharko da. Aurtengo arrantza garaia apirilaren 15ean hasi eta 76. alea harrapatzen denean bukatuko da, edota uztailaren 31an ale kopuru hori lortuko ez balitz. Landa garapeneko ingurumeneko eta toki administrazioko departamentuak eguneko 100 baimen banatuko ditu gehienez. Gaurtik aurrera baimenak eskatu ahalko dira interneten bitartez edota Infonavarraren 012 telefonora deituz. Baimena egunekoa eta pertsonala izanen da, ez dago mugarik arrantzaleko eta denboraldiko eskatu alden gehieneko baimen kopuruari dagokionez. Tramitatzeko nahitaezkoa da arrantzaleak arrantza baimena izatea eta Nafarroako gobernuaren baimenei buruzko datu basean arrantzalean datuak zuzenak izatea. Arrantza baimena eskuratu edo dagozkion datuak egiazta daitezke zerbitzuen katalogoaren bitartez. 2018ko denboraldia erran bezala apirileko 3. igandean hasiko da, hau da apirilaren 15ean. Arrantza garaia 76. alea harrapatzen denean bukatuko da, edota uztailaren 31an ale kopuru hori lortuko ez balitz. Bestalde arrantzaleko eta denboraldiko ezarrita zegoen 3 izokineko kupoa deusestatu da. Aurreko urteetan bezalaxe, hasteko egun guztiak izanen dira egun baliodunak, jaiegunak ez diren aste arteak izan ezik gutxieneko neurria 40 zentimetrokoa izanen da eta maiatzaren 31 arte debekaturik dago baita naturala erabiltzea. Bere horretan mantendu da izokin bakarreko kupoa arrantzale eta eguneko eta debekatuta dago ugalketa egina duten izokinak harrapatzea. Bidasoa ibaiko izokin tartea berako fundizioen urtegian hasi eta Nafarroak indarlatxan duen mugaraino luzatzen da. Izokina eta itsas amu arraina bezalako espeziak arrantzatzea baimenduta dagoen leku bakarra da, baina ez dago baimenduta ibai amu arraina arrantzatzea. Eta kiroletan albiste ona, Ezkurdia eta Zabaleta txapeldu sortatu dira binakako txapelketako finalean. Parekatua uste zen finala, dirua ere parean atera zen, baina partida etzen bat ere parekatua izan. Ezkurdia eta Zabaleta indartsu hasi ziren, urdinak aldiz urduri eta ezinean huts asko eginez eta gorriek aldea hartu zuten hasieratik. Eta behin aldea hartuta konfidantza gehiagorekin aritu ziren txapeldunak. Elezkano bigarrena eta rezuste ezinean aritu ziren partida osoan, huts asko egin zuten, ez zuten asmatu aurkariei eusten, tantoak abaia bizian joan ziren eta konturatzerako sekulako aldea zegoen markagailuan, jokoan bezalaxe. Ezkurdia eta Zabaleta behetik gora joan ziren txapelketan zehar eta oso sendo agertu ziren finalean jokoarekin eta konfidantzarekin. Zabaleta bigarren txapela du binaka, Ezkurdiak lehen bizikoa. Eta Nafarroan bizi diren 12 artisten lanez osatutako erakusketa egongo da Ziudadelan ikusgai hurrengo maiatzaren 13 bitarte. Iruñeko Ziudadelan egongo da ikusgai maiatzaren 13 bitarte Nafarroan bizi diren artisten erakusketa. Beste herrialde batzuetatik iritsi diren 12 artista dira. 12 istorio, 12 adierazpide. Bulgariarrak dira, txiletarrak, txinatarrak, argentinarrak, japoniarrak, boliviarrak, mexikarrak eta bar.
pintoreak, marrazkilariak, argazkilariak, eskultoreak, komunean bi gauza dituzten pertsonak dira, Nafarroan bizi direla eta artearekiko interesa. Erakusketa Ziudadelako Mistuen eraikineko lehenengo solairuan bisitatu ahalko da. Ordutegi honetan, asteartetik ostiralera arratsaldeko 6etatik 8:30, larunbatetan eguerdiko 12etatik arratsaldeko 2:00 eta arratsaldeko 6etatik 8:30 eta igande eta jaiegunetan eguerdiko 12etatik arratsaldeko 2:00. Apirilaren 30etik aurrera arratsaldeko ordutegia 2:30 atzeratuko da. Eta bertze erakusketa batekin emanen diogu amaiera gaurko albistegiari. Navarrorum erakusketak Nafarroa osoa zeharkatuko du urte osoan. Navarrorum Euskararen gaineko dokumentu Nafarren 2000 urteko ondarea erakusketak Nafarroako 8 herri bisitatuko ditu 2018an. Agoitz, Auritz, Herriberri, Biana, Baztan, Gares, Zangotza eta Altsasu. Uno honetan erronkarin dago ikusgai igandera arte. Era berean oinatira ere eramatea aurreikusia dago hango udalak eskatuta. Egutegia ez dago itxita Nafarroako beste hainbat udalek erakusketa hartzeko interesa azaldu duten aldetik. Euskararen nafartasuna da Navarrorum Euskararen gaineko dokumentu Nafarren 2000 urteko ondarea erakusketaren ardatz nagusia. Bertan, Nafarroari dagokion dokumentuak bildu dira, Nafarroan idatzitakoak zein Nafarrek landutakoak. Aldi berean komunitateak Euskararen bilakaeran izan duen garrantzi berezia islatzen du. Erakusketa Nafarroako errege artxibo nagusian izan da ikusgai irailaren 21etik 2018ko urtarrilaren bukaera arte. Gotzen orain eguraldiaren iragarpena zein den ikustera. Zerua lainotsu edo oso lainotsu agertuko da, zaparrada txiki ertaina botako ditu mardulagoak izango dira arratsalean. Baliteke trumoi ekaitzak izatea. Ipar-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, bolada gogorrekin arratsalde gau partean. Temperatura gutxi jaitsiko da. Astearte goizaldean zerua tarteka lainotsu egongo da eta goizean oso lainotsu geratuko da. Goizetik aurrera zaparrada txiki ertaina botako ditu eta prezipitazioa ugaria izango da. Baliteke trumoi ekaitzak izatea eta txingorra egitea. Hego osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, bolada gogorrekin aldizka arratsaldean aldakor geratuko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez eta maksimoak gutxi jaitsiko dira. Apirilak 9 gaur astelenak goazen egunak utzizkeun albisten errepasoa egitera titularrekin. Altsasuko gazteen auzia salatu dute erdialdeko ehunka lagunek. Apirilaren 16an izanen da gazte altsasuarren aurkako epaiketa. Sarek salatu du espetxe politikak eragin zuzena duela presoen osasunean. Nafarroako osasun zerbitzua doakoa izango da denentzat berriz ere. Emakume bati sexu eraso egin diote Lizarran, ustezko egilea atxilotu dute. Bidasoan izokina harrapatzeko baimena eska daiteke. Ezkurdia eta Zabaleta txapeldun binakako txapelketako finala aisa irabazita. Nafarroan bizi diren 12 artisten lanez osatutako erakusketa Ziudaledan ikusgai maiatzaren 13 bitarte. Navarrorum erakusketak Nafarroa zeharkatuko du urte osoan. Eta bertzerik ez da usi izan da dena, mila esker zuen arretagatik eta Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.